Kaixo, nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaurkoan erditze ondorengo emakumeentzat prestaturiko saio batekin nator. Ikusiko duzuten moduan, gaurzutik hasiko gera, beroketa txiki batekin, pixka bat gorputza mugitzeko eta askatzeko erabiliko dugu beroketa hau, eta ondoren, postura desberdinetan, hipopresiboak, eta tonifikazioko edo arnasketako ariketa postural desberdinak egingo ditugu. Ba, musika jarriko dut eta esan bezala zutik hasiko gero. Bueno, gogoratu hemen hasieran, ja zutik, belaunak pixka bat doblatuta, bizkarra luzen, gogoratu hemen ja txilborra pixka bat aktibo, hortan pentsatzen, koronilatik tiraka, eta hasiko gera izia hartu. Eta bota. Gogoratu hemen. Lepoa luze. Sorbaldak bere lekuan. Omoplatuak ere bai. Sudurretik hartu. Eta otikan bota. Beste bi gehiago. Eta bota. Eta beste behin. Eta bota. Bale, besoak goian geldituko dira. Eta begira bagoaz alde batera. Gora hartu arrasa. Eta bagoaz beste aldera, txintxirik. Bi gehiago hartu arnasa. Eta sentitu gorputzaren pixua. Eta beste bat hartu arnasa. Eta bota. Gartuko dugu arnasa, eta lasaitu. Beitu, hemen ikutuko ditugu gure sorbalda, eta askatu hemen. Mugitu eta askatu, bularraldea ireki batez ere, eh? Bi gehiago. Eta azkena. Ba, bien, garen dikan hartuko dugu arnasa, eta albo batera. Beste aldera hartu, eta bota. Beste bidira, eta bota. Eta azkenekoa hartu. Ba, eba hemen aldaka pixka bat askatzeko, eta hemen zirkulo bat. Suabe hartu, eta mugitzen, oreka mantentzen, osake pixkanaka aktibatu zonalde guztia. Aizia botatzean, mugitu, eta bota. Baina beste bi errepikatuko ditugu hemen, eta tira gora, eta azkenekoa berdin. Bale, bartuko dugu arnasa, eta hemen sudurra sartzen, kokotxa, besoak txintxilik, bi oinak ondo apoiatuta hartu arnasa, eta borobiltzen, borobiltzen, borobiltzen. Gora, berriro, hola jarriko naiz hartu arnasa, eta ikusi hemen sudurra, kokotxa, besoak lasai eta txintxilik, hartu arnasa, eta borobiltzen gora. Bueno, baina gorputza pixka bat hemen askatuta, hasiko gara lehenengo hipopresiboak egiten. Orduan, horretarako, belaunak ondo flexionatu, gogoratu, pixua eramaten dugu pixka bat aurreraka, eta oraingoz besoak jarriko ditugu hemen gure aldakanen ezurtxoen ondoan. Ez dira apoiatzen, baina hor ikutzeko sentsazio horrekin, bai? Orduan, hemen hiru errepikapen egingo ditugu gogoratu, aizia bota, berriro aizia bota, eta hirugarren gortan apnea egiten degula. Orduan, postura honetan, hiru apnea egingo ditugu. Hartuko dugu arnasa, saietxak izten gogoratu, eta bota. Txilborrori aktibatzen aizea botatzerakoan. Koronilatik tiraka. Eta ukondoetatik indarra. Apnea dator, eh?
Bota, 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 ize guztia. Eta apnea. Eta berriro izia bota. Eta bigarrena bota. Eta hirugarren kontan, haize guztia bota, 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 bota. Eta apnea. Beste behin errepikatuko dugu hemen. Segi hartu. Bota. Sentitu txilborraren aktibazio hori. Eta nearen txatazkena. Bota, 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 bota. Pixu aurrean, koronila, mea. Bale, posizio aldatuko dugu, eta orain, hemen, pixka bat gehiago flexionatu behar ditugu biankak, gogoratu hemen pelbisa neutro mantentzen degula, jarraitzen dugu koronillatik tiraka, eta bi, eskuen iskintxo hauek, apoiatuko ditugu hemen, gure hanken gainean. Eh? Baina, jarraitzen dugu karondetatik indarra egiten, eh? Omoplatoak bere lekuan, eta hemen, berdina, hiru apnea. Arrazu arnasa, eta bota. Saietxakor, txilborra barrura, berriro, eta bota, eta beste behin hartu, eta bota dena, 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 apnearako. Ezin dezunean gehiago berriro hasi hartu eta bota. Berriro ere hartu. Eta bota. Eta apnearako prestatzen. Ustu dena, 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 dena. Apnea. Azken hemen, gogoratu postura, mantendu ondo, bota. Hirugarrena, dena ustu, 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 ustu. Apnea. Hemen bukatzen dezunean, sentitu hemen zurean kekeren lana egin dutela. Eta zutik bukatzeko hipopresiboekin, berriro ere flexionatu, gorputza pixka bat aurrean gogoratu. Eta oraingoa pesoak jarriko ditugu hemen aurrean. Bularraren altuera gutxi gora bera. Eta hemen, beti bezala koronilla, pelvis, pixua, ukondoak, omoplatoak. Eta hasi hemen. Bota. Horain, ustu eta apnea. Ustu.
Beste behin. Badator horren hirugarren ustu. Eta nea. Bale, eta beste behin. Pelbisa neutro gogoratu, segi hartu eta bota. Tapnea dator. Ustu. Besoak zuzendu, fuerte. Oso ondo, askatu hemen pixkatxo bat besoak. Beto, jarriko ditugu besoak hemen hartuko dugu arnasa. Eta rotazio bat. Aprobetxatuko dugu hemen arnasketa lantzeko rotazio bakoitzean, txilborra sartu. Saiatu bar gara hemen aldaketako ezurtxoak geldi mantentzen. Eta saietxetatik giratzen. Segin, eh? Bota. Beste bi. Eta beste behin. Bota. Bale. Askatu hemen. Eta bularraldea pixka bat askatzeko, ez? Azkenean bularra ematen eta pasatzen zuten denbora guzti horretarako. Jarriko ditugu hemen eskuak. Eta izea botatzerakoan irikieta begiratu atzera. Oraingoan bai utziko diogu aldakari mugitzen. Interesatzen zaigu aurreko parte guzti hau irekitzea. Eta begiratuko diogu atzeko eskuari. Bige jo. Bota. Eta azkena. Eta bota. Ba. Ba, orain posizioa zaldatuko dugu. Eta jarriko gara hemen kuadrupedia. Ba, posizio honetatik, hasiko gara lehenengo mugitzen beso bat, gero bestea, gero hanka bat, eta gero bestea. Pelbisa neutro hemen ere bai, separatu biankak aldakaren zabalerara gutxi gora bera, eskuak fuerte lurran kontra, eta beti bezala koronillatik tiraka. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan beso bat, omoplatoa bere lekuan mantentzen. Eta botatzerakoan bestea. Orain hankaren txanda, aizia botatzean, hank. Bestea hartu arnasa, eta bota. Berriro hasi. Beso bat, eta gure bizkarrak jarraitzen du luze. Hartu arnasa. Eta beste besoa, txilborroiek fuerte barrura. Hanka bat. Eta bestea. Berriro errepikatuko dugu, sentitu garritugu eskuak fuerte lurraren kontra. Hartu arnasa. Eta bota. Hanka bat hartu. Eta bota. Eta bestea hartu arnasa. Eta bota. Bale, baldatuko dugu. Hemen apoiatu behar ditugu oinetako behatzak. Hartuko dugu arnasa. Eta botatzerakoan, despegatu beharko ditugu bi belaunak pixkat-pixkat lurretikan. Baina, bizkarraren forma modifikatu gabe. Jetxi arnasa hartzen. Eta gora otik bota. Burua luze, lepoa luze.
Eta sentitu hemen indarra, abdominala aktibatzen. Fuerte besoak ere bai hartu arnasa. Eta bota. Beste bi errepikatuko ditugu. Eta gura. Eta azkenekoa da hartu arnasa. Eta bota. Bale, pixka bat lasaitzeko eta askatzeko, lasaitu oinak. Arkeatzen hartuko dugu arnasa, lepoa plastatu gabe. Eta hemen baskulatu pelbiz eta buru bildu. Arkeatzen hartu arnasa, sorbaldak ilo gabe. Eta buru biltzen bota. Bigeio, askatu eta eman mugimendua bizkarrezurrari. Eta azkenekoa da, ezurtxo guztiak mugitzen. Bale, xeriko gera hemen atzean momentutxo batean. Artuko dugu arnasa, eta botatzerakoan joango gera xoabe xoabe bi eskuekin, alde batera. Artuko dugu arnasa hemen, eta buelta erdira. Eta beste aldera. Bagoaz beste aldera bi eskuekin. Artu arnasa. Eta puta. Ba. Ba, berriro ere itzuliko gira hemen pozizio honetara. Eta orain, hartuko dugu arnasa. Eta botatzerakoan. Beitu, despegatu behar dugu eskua. Eta ukalondoari begiratuz, rotazio batekin. Artu arnasa. Eta ukalondoari begira. Saietxetatik, nahi dugu ireki zona guzti hori, eta tira ukalondotik gora. Artu arnasa, eta fuerte beko beso hori lurraren kontra indarra egiten. Baina, pixka gehiago, eh? Eta bota. Azkenekoa beste aldera hartu arnasa. Eta... Ba... Bona... Ba hemen elkartuko ditugu gure bi belaunak, jarriko ditugu hemen elkartuta. Eta sentituko dugu bi taloien kontaktua. Orduan, ingo ditugu kegelak, esfinterak sentitu behar ditugu, eta aktibatu. Haizea, botatzen dugu bakoitzea, egin indarra taloi bat bestearen kontra, belaun bat bestearen kontra, eta pelbisa neutro mantenduz, aktibatu hemen zoru pelbikoa, eta barnekaldeko muskulatura guztia. Haizea botatzen dezun bakoitzean, taloi bat bestearen kontra, belaun bat bestearen kontra, gure bekaldeko muskulatura guztia, zoru pelbikoa, esfinterrak sentitu. Indarra. Txilborra pixka bat barruraka, abdominala aktibatuz. Beste bi errepikatuko ditugu hemen. Barnekaldeko muskulatura guzti hori aktibatuz. Lan egin araziz. Eta azkenekoa da. Fuerte eskuak gainera. Ba, oso ondo, deskantzatu pixka bat hemen atzean, besoak hemen aurrean edo atzeran eraman ditzakezu. Lasaitu hemen pixka bat. Eraman eskuak belaunetan eta borobiltzen gora iloko gera, posizio aldatzeko. Orain jarriko gera, eserita. Orduan, eseritako posizioa, hemen izango da. Jarriko ditugu hemen gure oinak. Ondo, ondo, apoiatuta, taloiekin apoiatuta ikusten duzunez. Eta, hemen, oraingo, zasteko, jarriko ditugu eskuak, lehen bezala hemen, apoiatuko dugu zatitxo hau hemen, gure bela honen gainean, eta sentitu behar dugu hemen bizkarra luze, hasieratik. Eta hemen egingo ditugu hipopresiboak. Hiruak nea, posizio honetan. Hartuko dugu arnasa, saietxak aldetara irekitzen, eta bota.
Bigarrena. Koronilla, pelvis, bota. Orain hirugarrena dena ustu. Ustu, ustu, ustu apnea datorrelako. Segi hemen. Gogoratu zorbaldan. Omoplatoak beste arnasketa bat hartu eta bota. Eta aprobetxatu zuzentzeko zure gorputza. Hirugarren gontan aize guztia bota. Ustu. Apnea. Hirugarrena da, ustu dena, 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 dena. Eta mea. Ba, eta bukatzen dezunean hemen, berriro ere posizioa aldatuko dugu. Jarriko gara horrein eserita, eta hemen gurutzatuko ditugu, hankak, nahi desu moduan. Eta azkeneko hipopresiboak eserita hemen egingo ditugu. Horrein goa, besoak jarriko ditugu hemen aurrean, ukalondoak ondo-ondo iriki aldeetara, hartuko dugu arnasa. Eta bota. Berriro. Gogoratu, bultzatuko bazenu bezala bi eskuekin, koronillatik tiraka. Eta oraingoan hirugarrengoan ustu dena, ustu, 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 eta apnea dator. Berriro hasi aizia bota. Errepikatu arnasketa. Bota. Eta gustu apnea dako. Azkeneko apnea posizionetan aizi hartu eta bota. Bigarrena bota. Azken apnea. Beso horiek aberri giratu. Gorputza, lepoa. Osondo. Bale, balasaituko ditugu orain pixka bat gure besoak, eta berriro ere posizioa aldatuko dugu, eta jarriko gara buruz gora etzanda. Bale, buruz gora hemen posizio honetan, lehenengo gauza, elkartuko ditugu bi oinak eta bi belauna. Eta hemen hasiko gara iriki apnasa hartu, eta bota. Eskuak nahi badezu saietxetan jarri, txilborraldean jarri, sudurretik hartu,
sentitu hemen aldakaren artikulazioa, eta bota. Segi hemen, iriki hartu arnasa, eta bota. Eta beste behin hemen hartu arnasa, eta bota. Separatuko ditugu pixkatxo bat diankak, aldakaren zabalerara gutxi gora bera, zubiagitko. Hartuko dugu arnasa, garrantzitsua da hemen baskulatzea ondo-ondo pelbisa, eta igurtzea. Mantenduko dugu hemen arnasa hartzen, eta jetxi bargea poliki-poliki baskulatzen, berriro hemen hartu arnasa, eta baskulatzen gora. Hartu arnasa hemen, eta jetxi poliki-poliki. Segi pixkat gehiago hemen hartu, eta sentitu behar dugu bizkarrezur guztiaren mugimendua. Besoak lasai, eta jetxi poliki poliki bera. Beste bi errepikatuko ditugu hemen, eta gora, kokotxak bera. Bi oinak ondo apoiatuta hartu arnasa, eta eta azkenekoa da hartu, eta hartu arnasa, eta ba, azkeneko hipopresiboen tandak ingoaz, eta horretarako jarri behar ditu hemen bitaloiak, ba, besoekin jungo gara, hemendik, erdia, erditik, atzera, atzetik, erdira, erditik, bera, eta horrela bukatu datan da. Orduan, zeingo dugu posizio bakoitzean apnea bakarra. Hartuko dugu arnasa, eta bota bi aldiz. Berriro, bota. Apnea dator. Bota ize guztia, ustu. Apnea. Inspirazioan pasamen eta bota. Erdian ditugu jabesoak. Berriro hartu eta bota. Konzentratu zu ondo iriki eta itxi saietxoiek. Eta hirugarren kontan ustu eta apnea. Aldatu hemen besoak bota. Oraingoan ustu. Ustu, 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 ustu. Eta apnea. Buelta berriro erdira izia bota. Berriro hartu eta bota. Iru jarrena. Ustu. Jetxi besoak berazkeneko egiteko.
Gogoratuko kotxa, sorbaldak, pelbisa, hartu eta bota. Eta hirugarren gontan ustu, apnea egiteko. Lasaitu ondo bi besoak. Irekiko ditugu aldeetara, separatu ondo bi hankak, hartuko dugu arnasa, eta utziko ditugu bi hankak alde batera eta burua kontrako aldera eratzen. Bueltar dira hartu arnasa, eta bota. Segim, eh? Eta bota. Askatzen eta lasaitzen. Azkeneko bi errepikatuko ditugu. Eta azkenekoa da hartu. Eta bota. Ba, bukatzeko helduko ditugu hemen bi belaunak. Esku bat hankaren gainean. Beste eskua beste hankaren gainean. Lasaitu eman masajito bat hemen, lumbarralde guztian. Eta hemen atzetik helduta, goreko. Ba, bukatzeko jarriko ditugu hemen diankak aurrean, hartuko dugu arnasa. Eta pixka bat luzatzen aurrera kagoaz. Artu arnasa hemen, eta goro biltzen gora. Berriro, eta aprobetxatu atzeko parte guzti hori guztia ondo-ondo lusatzeko, sentitzeko, hartu, eta gota. Azkena, kokotxa, sudurra sartu, artu arnasa. Eta jota. Ba, eta hemen nahi dezun bezeran, katruzatuta edo jasota, buru alde batera, ziurtatu hemen sorbaldaritik tentsioak jantzen, eta luzatuko dugu lepoa hemen alde batera. Kambio ez taldea. Eta segien naizia hartu eta bota zure ritmoan. Eta bukatzeko hemen bi eskuekin pixka bat aurrera kagadun. Eta hemen ikaina askatu. Eta lasaitu. Bueno, hau izan da gaurko saiotxoa. Espero dut gustatu izana. Eta eskerrik asko onerekin egoteagatik. Agur.